zazpigarren bikotia aurkeztuko jarraixan. Maitane Irurzun eta Gorka Durandie, Aduna eta Bilabonatik datoz. Nahi dozuenean, bikote. Maitane eta Gorkak 15 urte dituzte. Bilabonako oinkari dantzataldian aritsu izan die txikitzatik dantzan. Dantza sueltuan, txapelketetan 2016 urtetik parte hartzen dabiz. Eta bisak be jarraitzen dabe gaur egunean aurrezku txapelketetan lehiatzen. Eren irakaslia Ane Urruzola da.